Patxi, porreta, pot! Azez a l'apartar! Zer izango ote da! Guazen, pot! Azez a l'apartar! Zalaparta ez! Txalaparta! Txakurra eta bilok astoratu gaituzui! Noski, notizi on bat dakagu eta Zer gertatu da ba? Gabonak datoz! Zurruia eta polboloia! Ez hori bakarri porrotx, utzi tripa kontuak. Abenduaren 24ean, Olentzero, Xixuko, Nibea, Mari Domingi eta porrotx, lasartera joango gara eta... Orduan, Loidibarrenen, arratsaldeko 5etan, ongietorria egin balko diogu Olentzerori! Ez Olentzerori bakarrik, gu guzti hori ere! Ara, haze lagun kuadrilla! Jaro eta kale jiran joango gara, Okendo plazara! Eta zer izango da bertan? Sorpresa berezi bat! Aurten, gonbidatu bereziak ditugu! Mercedes, Olentzeroren astoa ez! Iaz, ostikoa eman zidan ipurdian! Noski, isatxen korapillo egin zenion da! Oparitxo baten lasitoa zelakoan, eta ze gonbidatu berezi dugu ba! Hori ikusteko etorri egin beharko zarete? Beno, ba orduan, ala bazan, ala ez bazan! Azaldu denak, Okendo plazan! Datorren 24an, arratsaldeko 5etatik, aurrera! Haupa Mari Mondongi! Haupa Txitxarruko! Mari Mondongi ez, Mari Domingi! Mari Xixuko porrat! Vale, ala, teman txalapartari.